Kaixo artistak, gaur irakurketa batekin gatoz. Irakurketa zein irakurriaren ulermena lantzeko. Ez bakarrik irakurtzea eta zedemontere baizik eta irakurtzearekin batera ze estrategia egin hobeto ulertzeko eta irakurketa gusturago egiteko. Beraz, nola hasiko gara irakurketa honekin? Bakarrik irakurtzen ala zeozer egingo dugu? Oso ondo! Irakurri baino lehenagoko estrategiei ekitea. Zein da lehenengo estrategia? Hori pentsatu duzu, ezta? Oso ondo, marrazkia ikustea. Begiratu zer daukagun hor. Bi pertsona, zuhaitz baten pean, ezta, zuhaizpean, eta batek zeozer dauka eskuetan. Ze izango da badakizue? Ea ba, agian orain urrengoetan zeozer ikusiko dugu eta ulertuko dugu. Urrengo estrategia zein da? Hori da, izenburua ikustea, titulua ikustea, hor informazio garrantzitsua egongo delako. Eta zein da informazioa? Aintzirako pitxerra. Aintzirako pitxerra, momentuz... Zeozer aterako duzue hortik? Zeozer ulertzen duzue, ezagutzen duzue? Agian pitxerra marrazkian egongo da? Zer izango da pitxerra? Ez dute zer izango. Ea zuk asmatzen duzu. Hirugarren estrategia zein da? Informazio gehiago dago testuarekin batera? Oso ondo, hemen zeozer jartzen du, ezta? Ipuin herrikoia. Ipuin herrikoia. Ipuin hitza ezagun egiten zaizu, ezta? Hori da, ipuin bat, baina herriko ipuin bat. Herrian kontatzen den ipuin bat, garrantzitsua dena. Orduan, ja, izenburua, marrazkia, azkenengo izenburua, azkenengo informazioa hemen. Zeozer gehiago ikusi aldugu testua ikusi baino lehen? Hori da. Laugarren estrategia, lehenengo eta azkenengo esaldiak ikustea da. Ze horrela gainbegirada bat egingo dugu, ea ideia baten bat ateratzen dugun. Bazen behin printze gazte eta arroputz bat. Aurkezten dute printze bat. Agian hemen agertzen da printzea nonbaiten? Eta gero amaieran, orduan konturatu zen printze gaztea nagusien esperientzia munduko eskolarik onena dela. Orduan historia bukatzen da printzeak zeozer lortzen. Ea ba! Orduan ulertu duzue ondo zer den esaldi bat? Badaezpada. Hauze esaldi bat da, ezta? Zagarra gorria da, la manzana es roja. Esaldi guztiek puntu bat daukate hemen, gainera aditz bat ere bai, orduan hemen esaldi bat dago eta hemen beste bat. Baina galdera da, hurrengo estrategiari begira, bosgarren estrategiari begira. Zenbat esaldi edo ideia daude testu honetan? Saiatuko zara zenbatzen? Zenbat esaldi? Pausatu bideoa eta saiatu zu lasai-lasai. Jarriko dizuta ondiago. Saiatuzuk, utziko zaitut pizka bat. Beraz, nik hauek zenbatu ditut. Zuk ere bai? Zenbatira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10 esaldi. Zuk ere zenbatu dituzu horrela? Beno, gutxi gora bera 10 ideia edo egongo dira. Hori bai, 6. estrategia. Zertarako irakurriko dut testu hau? Zertarako irakurriko duzu testu hori? Pentsatu duzu? Zertarako nahi duzu irakurri? Zertarako dago? Aukera batzuk daude, ezta? Zuk pentsatu zurea. Agian ondo pasatzeko irakurtzen duzu? Zeozer ikasteko? Agian ipuin honetan zeozer irakatziko digute, ezta? Ala baten bat gehiago duzu, zuk esango.
badirudi ipuin honetan zeozer ikasiko dugula, herrian kontatzen zelako. Herrian, hau, erroitzen zelako irakasteko. Ulertuta? Eta zazpigarrena, ja, agian zalantzaren bat duzu, ezta? Hitz baten bat ez duzu ulertzen. Ea ba, guazen, ezagutzen ez ditugun hitz batzuk gogoratzera. Horretarako hiztegia daukau. Badago hitz baten bat ez duzuna ulertzen? Pentsatu, nik hauek pentsatu ditut. Aintzira, printze, errege, erresuma, urrezko pitxarra, nekazari, adar eta nagusi. Agian testua irakurtzen baduzu, testuari esker, hitz batzuk, hobetu ulertuko dituzu egingo duzu. Bai, printze, marrazkian agertzen dena, ezta? Ze bazen behin kontatzen badu agian protagonista marrazkian egongo da, baina beste batzuk agian ez, beraz. Hauze da aintzira, hauze da printzea, edo hauze da erregea, ez dakigu, ez da? Non izango da, erregea ala printzea, hor utzi dut zalantzan, ze koroa daukanez. Gero nagusia, guretzako gure ama, gure aita, bai, gure nagusia da, ez da? Asko dakien laguntzen diguna. Gero erresuma zer da? Erresuma erreinua, ez da? Erregeak egiten duena edo presidenteak, bai? Hor, gobernatzen duena erresuma. Gero urrezko pitxerra. Urrezko pitxerra, bai, ez da, asmatu duzu. Hauze da, urrezko pitxerra, urrearekin egindako pitxerra. Eta nekazaria nor da? Hau da nekazaria, ez da? Hau ere, bai, nekazaria da, barazkiekin, bai, hortuan, baratzean, lan egiten duena. Eta azkenik adarra zer da? Adarra da zuhaitzaren adarra. Horrela hobeto ulertzen duzu? Ez kezkatu. Jarraituko dugu baina zuk. Irakurriko duzu, hitz hauek, hiztegi hau, eskuragarri eukita. Beraz, azkenengo estrategia. Gaurtik, agian estrategia gehiago daude, baina hauek izango dira garrantzitsuenak. Ze agian gero amaieran 9. bat izan daiteke, zuk galdera baten bat asmatzea, edo ea testu honek nirekin zeozer daukan, erlazioren bat, zeozer ezagutzen dudan, baina ben. 2 edo 3 aldiz irakurriko dugu, baina mesedez, galdetu zeure buruari. Nola hasten da istorio hau? Zein da hasiera? Gero, zer gertatzen da? Zer gertatuko da istorioan? Poliki zeozer gertatuko da, ezta? Eta ja amaieran, nola bukatzen da istorioa? Zein da amaiera? Gertatu eta gero nola konpondu da arazoa edo zer gertatu da amaieran? Beraz, pausatu bideoa eta irakurri zure kabuz pizka bat. 2 edo 3 aldiz, lasai. Oso ondo, eta orain, nire txanda. Aintzirako pitxerra. Bazen behin, printze gazte eta roputz bat. Errege esan nahi zuen, aita eta gainerako pertsona zaharrak erresumatik kanpora bidali zituen. Egun batean, urrezko pitxer bat ikusi zuen aintzira batean. Baina ez berak, ez bere soldadu eta zerbitzari guztiek, ez zuten lortu pitxerra hartzea. Neuk hartuko dut, majestate, esan zion nekazari gazte batek. Eta aintzira ondoko zuhaitz batera joan zen zuzen. Adar batera igo eta urrezko pitxerra eskuan zuela jaitsi zen. Nola jakin duzu pitxarra zuhaitzean zegoela? Galdetu zion printzeak harriturik. Galdetu ezkero, zure aitak eta erresumako zaharrek ere hauze esango zizuten. Inguru osoan begiratu behar dela pitxerra non dagoen jakiteko.
orduan, konturatu zen printze gaztea, nagusien esperientzia munduko eskolarik onena dela. Ze moduz, zuk irakurritakoarekin da nirearekin, hobeto? Bale, ba, eta beno, hementxe ja, nagusiarena eta zer irakasten digun irakurketa honek, ezta? Hori da, irakurketa honek irakasten digu, herrian, gure hirian, gure lekuan, pertsona nagusiek asko irakatsi aldigutela. Eta agian entzun behar diegula, ezta? Beno, zuei erabilgarria egin izana espero dut, beste bat arte!